Ze pastel goxua. Zientzia. Romantze. Erromantikoa naiz. Ups! Ia harrapatu naute. Disimulatxea noa. Mutilak! Begira, nire aitona agertzen da. Japonean bizi da. Joango gara Japonera? Ba, idea ona da. Sorpresa handi bat emango diogu aitonari. Plan bat egingo dugu. Ederki, begiratuko dugu. Ba, nik beste plan bat ikusiko dut. Ez dakidago gustatzen zaidan, Bi bidaiatuko dugu? Ez da oso garestia. Ea zer dagoen hemen dago nire plana. Nire burutuz egiten du. Lagunak, plan bat daukat. Azkenean baduzu zerbait? Ba, erakutsi. Liburu bat aurkitu dut, eta parti burutz hitz egiten du. Imenatu. Ados, hori ez. Noiz joango gara. Nik ez dut bidatu nahi. Nik hibernatu nahi dut. Utsi txorakeriak eta bidatu beste plan bat. Nik ondo pasa nahi dut. Nik ere ondo pasa nahi dut. Ba, ni egongo nahi posibilitaten lo egiten, goxo. Hori da nire plana. Ez izan alpro japardo. Beti berdin. Ezin duzu 5 hilabete lo egin eta kitxo. Barkatu. Ezin duzula. Baina lo asko egin behar dut. Ez. Ez naiz alproja.